Iheslarien kolektiboak edo iheslaria izan diren guztiek gaur egun batzuk lortu zuten herrira itzultzea, gure betiko ametsa. Egun batez joan ginen, baina ez genekien noiz itzuliko ginen. Eta 2011aren eta egoeraren aldatu ondotik, gu pentsatzen dugu elkarrizketa eta bizikidetzaren inguruan kokatu behar dugula gure eginkizuna. Gure Euskararen aldeko borroka hori beste modu batez bideratu nahi dugula. Baina horretarako, orain arteko gure aktibo guztiak alde jarri behar ditugula. Gaur egun, badira oraindik ere 70 iheslari munduan. Arazo batengatik edo bestengatik ezin dutena gaur hemen egon. Gu pentsatzen dugu arazoak haientzat batzuetan bederen azkenengo 7 urteetan okertu egin direla hobetu baino. Guk 2013an ikusiz frantses eta espainol gobernuak gatazkaren ondorien konponbidearen inguruan erakusten zuten itxikeri hori, nahi izan dugu bide horri bat marraztu. Eta orduan bide hori miarritzen aurkeztu genuen eta baditu atal ezberdinak 3 puntu nagusi. Gure egin genuen urrats hori zertarako, alde batetik guk askatasun eremuak irabazteko, baina bestalde guk haien egoeraz informatu eta haientzat ateak, gizarteak konsentsiatu eta haientzat ateak irekitzeko. Hori da gure etorreraren eta gure ekimenaren zentzu bat. Badu zentzu nonbait historikoa ere, memoriaren landu. Guk bizi izan ditugu mendeetan Euskal Herriak, baina azkenengo hamarkadetan, azkenengo konflikto nagusian egon dira 2500 iheslari inguru, eta guk bizi izan ditugu gauzak oso latzak. Eta guk memoria lan egiten baldin bada, eta beharrezkoa da, heldu den datozen belaunaldiak jakin dezate zer gertatu zen, nik uste dugu denen lekukotasuna beharrezkoa direla. Eta alde horretatik badugu zer esateko. Orduan, abiatu nahi dugu informazio lan hori, kontzientziazio lan hori, eta abiatu nahi dugu ere, eta jakinen hasi nahi dugu beste horiek itzultzeko zeintzuk diren oztopoak. Eta oztopo horiek asko eta asko gaindi errezak dira. Gainditu daitezke borondate minimo balitz, eta ez da gainera hortarako politikoen, alderdi politikoen edo eta instituzioen arteko akordea hondirik behar. Dira zentzuzko neurriak dira. Guk esaten duguna da, gatazkaren konponbidea eta elkar bizitza abiatzeko ezin dela hori abiatu presoak eta iheslariak egonez. Denak egon behar dugu, bestela urrats bat faltsuan ematen dugu. Eta hori da guk hemen Tolosan egiten dugun aurkezpenaren eta mezuaren zentzua.